Kaixo, ongi etorri Berria Telebistaren beste saio batera. Katalunian gaude, ezaguna den bezala, Bilaueben estudioetan, eskerrik asko Bilaueko taldeari bere estudioak uzteatik, mahai inguru hau egiteko. Joan den ostiralean genuen atzoko egunaren prebiako mahai ingurua, eta gaur ingo dugu ondorengo egunerako, eta zartuko dugu zertan aldatuen egoera, aldatu balin bada, eta zen norabide berri hartu ditzaken atzo gertatutakoak. Hortarako hiru konbidatu ditugu, esan dudan bezala, Ana Rodet, urte desiente dramakin euskalduna hemen Katalunian bizitzen da, institutuko irakasle dena. Ongi etorri eta eskerrik asko etortzatik. Martin Aramburu, orteireke urte batzu bat mazki hemen, bai politikan Euskal Herri, da bai politikan hemen Katalunian, masen aurku laria dena, eta ongi etorri eskerrik asko etortzatik. Eta Ariz Galarraga, gure irakurrentzat oso ezaguna dena, bestak ere bai, oso ezaguna den sinadura, eta universitatea, universitate irakaslea, bi universitateetan, bai autonoman eta bai zentralean. Zer zara, autonoman eta zentralean edo zentralean eta autonoman? Ba, segun, esan dute, rankinei begiratuta autonoma momentuz, bestearen gaileti dago, balorazio dago gokinez, beraz, autonomakoa eta zentralekoa esan dut. Egun hauetan zure universitatean, zentralean, autonoman oituago gode ikasle mobilizazioetan, ez? Zentralean berriago da horrelako mobilizazioke izatea, gainera, hiriaren erdian daulako, ze gertatu da, zentralera nio iritsi da? Iritsi da, eta aurre hartu dio, zentzu horretan autonomari, beste rankin partikular horretan, egun hauetan zentrala, askoz ere mobilizatuago egonda, errektoretza okupatu dute, jendearen ganako atentzioa eta informazio eta harako ekitaldiak egin dituzte, eta orain txe bertan ere, ba, protesta batean egongo dira, segurazki ikasleia guztiak. Bueno, Ana, nola ikusten zu atzokoa? Atzokoarekin hasiko gara, atzokoa gainera berez bozketa bat zion dituta, referendum bat zion dituta, zabaidatu izan den, baina referendum bat zion dituta, Generalitatek eta alderdi independentistak eta gizarte erakundeek bultzatuta, duda geneukan, espero zenun horrakorik gertatzea, espero zenun gutxixo izatea, ez zerrez egotea? Ez dakit, nik ez dakit ze espero nuen, baina atzoko iruditu zitzaidan benetan pasada bat. Alde batetik erreferenduma egin zelako, eta hori nientzako ezinezkoa zirudien, eta izan da benetan lorpen handi bat. Eta beste aldetik, klaro, indarra erabili zuten, eta hortaz zeharo, ba, hori esaten genuena, orain ezin da esan formalki erreferendumak ez dauka bermerik, edo orain jende guztiak ikusi du gertatzen ari dena. Jendeak zer nahi duen, behintzat parte handi batek zer nahi duen, eta noraino iritsiko den hori lortzeko. Oda, nientzat atzoko importantena hori da ikusi dena. Zu Martin, espero zenuen, ibiligien, egon zinen gurekin aurreko mahin guran, ibiligien spekulatzen, indarra belikotu zuten, edo ez neurri hortan, espero zenuen, neurri hortan, erabiltzekotan neurri hortan? Bai, nik uste dut ostiralean hitz egiten genuela eta esaten genuela azken finean Rajoyk ekidin bertzuela modu baten edo besten, kostala-kosta erreferenduma normaltasunez egitea. Berak ezin zuen erreferendum arrakastatxu bat soportatu, eta xeretu ziren, nik uste dut goizetik instrukzioak oso garbiak zirela alik eta gehien jotzeko. Nire ustez, eguerdi parten horre egontzen aldaketaren bat, agian nazioartean egiten hasi zen irakurketagatik eta arratsaldea pixkat lasaiago izan zen. Baina atzoko eguna nik uste dut, gero izango dugu paradizia egiteko gehiago, baina izan zen emozio asko eguna. Arrotasuna batez ere, ikusita generalitateak nola antolatu zuen, zenbat plan zuen era hori ikusita, ze ondo antolatu zuen, jendea nola implikatu zen, suhiltzaileak, mososak, jende heldua gaztek, izan zen oso horra egoteko egun bat, zer lortu den herri hau, eta bestalde samina eta harridura Espainiak emantzuna erantzunarekin. Nik uste dut atzo, kopuruz aparte, hemen egon zala haustura emozional bat oso sakona Espainiarekiko, jende askoren partetik. Eta nire ustez horrek ez dauke atzera biderik eta horrek jartzen du prozesu hau beste dimensio zuzen eta absoluto baten. Zuk aritzenak uste zu, atzoko. Espero zenun, tamaina hartako eraso bat, Espainiako... Nik uste dut, atzo gertatu zela jende askok gerta zitekela uste genuena, baina inor gutxik nahi zuena gertatzea. Hau da, inork ez zuen nahi hemen Katalunian atzo ikusi ziren irudi horiek, noski, gertatzea, ez da, ematea, biolentzia neurri gabeko eta salbai hori, ez da. Gero kontrastez betetako eguna ere izan zen, sentimendu askokoa, Martinek esan bezala, baina akaso bi irudi nagusi utzi zituen, ez? Alde batetik, eta gino lehetu, tristezia edo errabia edo
sentimendu inondik ere gogor bat. Impotentzia izan zitekeen. Impotentzia Madrildik etorritako indarkeria irudioien aurrean. Baina beste irudi bat oso indartsua eraberean, eta da, adibidez nire auzoan gertatu zena, Grazia auzoan, hemen Bartzelonako Grazia auzoan, jendeak kako txarteko normaltasun batean botoa eman ahal izan zuela. Ez? Eta estena unkigarriak adibidez. Ez? Adineko jendea botoa emanez, aur txikiak horre ba, gurasoekin eta barrez. Beraz, esan dezagun, normaltasun ez oso normal batean, baina botoa emanez eta autodeterminaziorako eskubide hori ba, praktikan jarriz. Ez? Eta bi irudi kontraesankor horiek, nik beste irudi kontraesankor batekin alderatu nituen, eta da, kolegio elektoral horietatik kanpo, zegoen, aztakinik, eguneroko dasun harrigarri hori, ezta? Ba, zegoen jende asko, ba, zoet zegoena interpelatuta ba, referendumean parte hartzera, ba, alderdi politikoek batzuk hala erabaki dutelako, eta horrek oraindik ere txokanteagoa egiten zuen ba, atzoko irudia, ezta? Jendea normal paseatzen, handik 10 metrora, ba, jendea jipoitzen hariko espalira bezala, ez? Beraz, kontraste betetako eguna eta sentimendu kontrajarri askokoa noski. Zuarez, irudien munduan ibiltzen zara, bainaz bereziki irudien munduan, zu kritikoa zara, telebistako kritikoa zara, atzoko irudiek hartuko duzu etorkizunean garrantzia handia deskribitzeko Kataluniako egoera. Atzo Espainiako gobernuak eman dia aukera independentistei, eman dizkie estena batzuk, frame batzuk eman dizkie erabilial izango dituzena gero, zure ustez, irudien indarroen. Ikusi genituen, segurazki irudi horietan, sekulan lurrean eserita egonetzen jendea ikusi genutzu. Atzoko protesta etzen, errespetokin esan da, hemen biltzen zelako munduko lehen ministro guztiak eta orduan alternatibok, errespetokin esan da, alternatibok osatu zuten, ditu zutela Europarako deialdi bat eta orduan etorri zen batzutan gertatzen zela, Napolina gertatzen zela. Atzo zeuden eserita hemen lurrean, bere bizitzau zean zeurrezki, herri mobilizazio baten parte hartu zeu jendea, ez behintzat eserita eta helduta, eta ez? Bai, atzoko egunak eta azken egunek ere, nik uste dut etorkizunean irudi ikonikoak izango direnak utzi dizkigutela, ez? Zer esanik ez, hasita ba, Porellos famatu horretatik, eta atzoko egunak utzi dizkigun hainbat eta hainbat biolentzia irudi, eta bestalde batetik ere irudi positiboak, esan nahi duten adineko jendea, oso adineko jendea, ba, neus katala, ez? Horre kontzentrazio eremu batean, nazien kontzentrazio eremu batean egon zen emakumea, batzo bere 102 urteekin, nola joan zen bozka ematera, eta bere herriaren ba, etorkizunarekin kezka hori adieraztera, ez? Eta beraz, nik uste dut, bai, puntu eta parte bat gertatu da Kataluniako gizartean azken egunetan, atzoko egunarekin, eta etorkizuna markatuko duten irudi horiek finkatu ziren ba, katalan askoren iruditeria, noski. Zuen izen zenuten boto mateko aukera? Iruak zate hemen erroldatuta? Bai. Ni ez. Ez hau derroldatua, bia bai. Zuen ez? Ni ez nago, baina nire osoan hiru bozkaleku zeuden desberdinak. Bata zen irudietan agertu dena Pau Claris. Ura zen instituto bat, eta han sartu ziren. Eta nikan goiza eman nun ba, jendearekin. Eta benetan jendea hango irakasleak, hango ikasleen gurasoak ziren. Zuk dinozun bezala, jende normala. Osa, beti. Gero nik gaua eman nun... Larun bat gaua, bai, larun bat gaua, bezperako. Bai, gelditu ginen barruan ba, lekuak ezisteko, boskalekuak ezisteko. Eta auzoko leku bat zen, zentre zibik delako bat, eta han ere jende, ba, jendea, oso jende desberdina, auzoko jendia, ANS-eko jendia, osea, jende, eta nik uste dut egia da irudiak ba, gogoratuko ditugula, baina esperientziak ere. Osea, nik uste dut ikasi duguna eta ikusi duguna ez degula errez ahaztuko, ez dakite jende arteko antolamendua, nola ba, ikusi dugu benetan, ematen du, jendeak esaten du oso naif dela. Nik uste dut okertu direla. Egia da, ba, aukera bat izaten ari dela gauza pilo bat ikasteko, ahaztuta geneuzkan gauza pilo ikasteko, eta jende arteko harremana eta efikazia, ez bakarrik harremana, baizik eta
nola nik ikusi nuenean paperetak sartzen zirela eta ontziak sartzen zirela, enun sinistu. Pentsatzen nuen hori, eske hori burla bat da. Hori Ales de la Iglesia pelikula batian ipintzen du horrelako poltza barru eta esan genuke pasatzen ari zara. Nola lortu zuten hori? Zan nahi dut, oso gauza importanteak egiten ari direla, benetan, basetatik. Eta, ba, nik uste dut hori ez dugula astuko. Edo, agian bai, astuko dugu zuk gaur ezaten zenun gauza hauek, ba, boladak dituztela, ba, igual, astuko ditugu, baina berriro berreskuratu. Azten baldin bai ditugu, berriro berreskuratuko dira. Zun, Martin, nola bizi zenun? Bueno, Nineo, horta, osoan, Karmela eta hortaren arteko mugan, eta hortako eskola batean joan nintzen, semealabak ez dabe eskola baino ondokoa da, eta beraz, gurasok eta ezagutzagatik bertan joan ginen. Eta Laurak eta Zortziak bitartean giro nazan, tensio pixkatuen urduritasuna, eta giro ona, baino Zortzitarrik ingurun, ba, ja, prestatu ginenen eskola irikitzeko. Persona bat etorri izan, antolakuntza ezin hobearekin eta mobilek eman zizkigun, eta esplikatu zigun zein izango zen prozedimendua. Ni ez nion maian, baina bertan neon taldeen pixkatu guzteko. Prozedimendua zein izango zen esan ziguten, zein aplikazioetan nien behar genuen linka bozkatzeko, prozedura guztia. Eta hasi baino minutu gutxi lehenago, ba, Mossosak esan ziguten, ba, bazetoztela. Eta etorri ziren. Bazetu zela mozoak? Ez, polizia. Hori eda. Entorreza guardia zila, polizia nazionala, zion kaso? Gure kason, guardia zibila dure zen. Eta, bueno, pentsatu ezak ez dut ezin tonotan, eta ere eman behar zuten laute esontzia, korretzu lehen jorgea bozkatuko, guzturi broma zela, ere eman zituzten, haute esontziak etorriak ziren hogei minutu lehenago, ez aigu nondik, etorri ziren. Eta eraman zituzten eta orte bakoitzari mailan zegoen kide bakoitzari argazkia atera, nortasun agiri eskatu, mehatxatu, esanez desolbatua zegoela eskola eta berriz ere egiten maldean bazuten mailan 3.000 euro arteko zigorra jaso zezaketela eta datuak bat zeuzkatela. Eta hortik aurrea bildu zen bertako jendea eta erabaki zuten bueno, ba, bere ikitzutela berriz egin nahi. Eta nola ba, generalitateak aurreko usuta zuken, zorionez, ba, beste eskolatan, ba, zentsu universalaren bidez, erroldo universalaren bidez, edozen eskolatan bozkal genezakela, ba, erabaki zen ba, eskola itxi eta banatzea beste eskola batzuetatik zehar bozka mateko aukera. Istilurik izan zen zuenean? Istilurik edo biolentzia ontzen? Bai, ontzen sarreran dauke sarrera bat eta sarrera astua zen eta hor jendea eseri izan, desubentzia zibila praktikatuz. Ikusi ahal izan dizuten bideoetako horien bat gure eskolakoa zen, hortako eskolakoa, Mare Nostrum eskolakoa, eta izan zen izugarri izan zen jarrera, izugarri izan zen tensio momentua, eta, bueno, juntzirenean, ba, jendea zegoen flipatuta zegoen. Nola zen posible han sartzea sartu zen moduen eta hori egitea jendeak bozkatu nahi zuenean, ez? Eta hor hortan ingurun genuzkan beste hiru eskola, zentro ziriko bat, eta denak pasatu nituen, ezinezko izan zen bozkatza guztietan ze jendirile asko zegoen. Bazkalduen eta bazkalduta gero jaitsi nintzen isanplara, bi pasatu nituen ezinezkoa, CCB-era jo nintzen ezinezkoa, eta azkenen bozkatu nuen Palau Rubert. Bertan egiten dut lan, eta ez nuen pentsatu, nik lan egiten duten lekun joan eta bozkatza, eta azkenen bertan bozkatu nuen. Baina izan zen egun bat, oso komplikatu. Nahi bezu anekdota moduan, euskara zari garelako, nio nintzen hizkuntz eskola ofizialean drasanez, edo hortan nio nintzen maitan, baina gero, kasetari moduan, ez izaten ikustatzen. Eta hizkuntz eskolan, Katalunian oso berezia den diseinu horrekin, zeuzkaten eskaileratan jarri eta pensalarien eta idazleen esaldiak, ez, esaldi bera. Eta tartean bado bat, John Sarasuaren. Eta atentzio bat zidan, ze detaileko dituen hizkuntz eskolan, ba, Euskal Herriko idazle baten esaldi bat jarri zuten, gaina oso esaldi eta diseinu aldetik oso politia jarri eta doa. Tatuetzen baina, bueno, ez horna kontatzea, etorri nire zekartu zain, ez zuek hartatu zitzen zuen. Egia da, detetatuta zela, bueno, egia da, edo zatute, azkeneko egun hauetan Madrideko gobernuaren jokabidean gatik, bat zela jendea joan zena, botoa ematera, asmorik ez zeukana emateko, eta esan zuen, bueno, nik ez zeukana botoa emateko asmorik, edo emateko tan ere errefendun
estandar batean emango nuke eta ezezko emango nuke. Eta horren pasadienak egoto matea edo boiezko matea. Zuen inguruan tokatu zaizue, holako gertuko esperientzia bat bakarren batena aritzaida buruekin esaten baietz? Bai, ja oso modu harrigarrian esan nahi dute. Nik sekula bozka ematera joango zela pentsatzen nuen persona bat adibidez, atzo egunean zehar oso indignatuta, egontzen egunean zehar eta are gehiago. Arratsalde partean botoa ematera joan zen, ez dakit zen horabidetan, oraindik ez dio galdetu, baina berdin zait, ze azken batean atzokoa etzen hainbeste, esan dezagun, azkenean etzen bilakatu hainbeste independentziaren gaineko kontu bat, baizik eta oinarri eskubidea oinarrizkoenak zaintzeko eta babesteko egun bat, esan dezagun biolentzia izugarri horren aurrean, azken batean jendea zaintzeko, elkarri zaintzeko eta gure eskubide oinarrizkoenak babesteko, eta ez bakarrik atzo ere, adibide konkretu hori daukat, baina aurreko egunetan jende bat baino gehiago, persona bat baino gehiago, ez bakarrik epel xamar egon zitekeena erreferendum honen inguruan, bozkatzera joan da azkenean, edo bozkatzen saiatu da, eta beste batzuk are botoaren norabidea aldatu dute azken egunetako gertaera horien aurrean, ez? Esan izan da, referenduma bai, noski, kontu zentrala zen, baina azken batean demokrazia bera ere arriskuan egon da, arriskuan dago, gaur egunean hemen Katalunian, eta jende askok, manik uste du, kontzientzia alde horretatik hartu duela, ez? Egitazko dimensioaren benetako kontzientzia egun hauetan horrela hartu du, ez? Zuen inguruan, zetu ez horako... Nik uste egon zela aldaketa bat ekonomia saia interbenitu zutenen. Adibide konkretu bat, ez? Baina WhatsApp talde hauetako bi dauzkat eskolakin erlazio daukatenak. Esan behar bakoitzeko talde bat, ez? Hor gure soak desartuta eskolako gauzak itziteko. Ekonomia saia gertatu bitarten ez da inoiz politika zitzein hor. Ez konsulta egunen, ez autoeskundetan, sekula ez. Hori gertatuta gero politikaz baino ezan hitz egiten talde hortan. Bi taldetan. Atzoko konbokatoriak eta instruzioak, asamblearen instruzioak gora eta bera, eta nik esaten nuen, horrelako taldea baten, nola bitzen, jendeak beldurrak endu dio, edo beldurrak alde bat eutxe ditu, eta hitz egin nahi du politikaz eta hitz egin nahi du hortaz. Jun behar du bozkatzera zairien, egin dutena jasen ezina, eta beraz bozkatu behar dugu. Eta hori, somatzen zenuen, ezkuntza hitz egin behar zuen WhatsApp talde baten, zein kaleko elkarrizketetan, leku guztietan ikusten zenuen, nola baitere, amor hori, ez? Eta nizi hor nahiz amor horrek, atzo jende asko eman zituela bozkatzena. Goizen ikusitek aurrazkiek, horrendik gehiago animatio zituen jendek. Ikusita zer antzuna baten zuen Madridek, horrendik ere, beren intentzio baldin bazen jendea beldurtza eta etxen gara araztea, kontrako efektu lortu zuten. Eta azkenean ikuste dut, gainera ikusita, emozionalki jendean nola biltzen zen, komunitatea sendotu egiten zela nola bete esatearen, suhiltzaileak, mosos, politikariak, besteak, zarrak, aztek eta, baten bat zelantza baldin bat zuen atzo, azkenen ateratzen eta bozka eman zuen. Zukara? Kusi izan duela hori? Bueno, nik uste dut, batez ere Barcelonan komunek postura aldatu zuenean, bai, nik aldamenean dauzkadan Barcelonan komuneko jendeak ere, nik uste dut libreago sentitu dela, behintzat parte hartzeko. Nik ere ez dakit zein zentzutan, baina nik uste dut hortaz bai egon dela behintzat, oza, jendea nik ezagutzen ditudan pertsonak zeuden oso paralizatuta eta behintzat bai, demokrazia alde edo manifestatu dire. Ez dakit noraino iritsiko den, nik uste dut hori, bueno, gero hitz egingo dugu hortaz, nik zentzu honetan apur bet ez ezkorran naz. Uste dut apruet badagola jendea Espainiatik atera nahi ez duenak, eta nik uste dut trikimailuak egiten ditula ez bozkatzeko. Eta orduan edo zein gauza balio dula pentsatzen dut. Formalak, akats formalak, bermeak falta, ez dakit. Uste dut zentzu honetan gauzak aldatu behar direla, batez ere adibidez Bartzelonen komunen, eta argi eta garbi ikusi behar dute, bozkatu nahi dugula edo bozkatu den dugula, pentsatzen dut, nik, ja.
Eguardiko amabia jotzear dira eta promo gerratua da. Ta eguardiko amabitan deituta dago Bartze Kataluniako kaletan 15 minutuko konzentrazio bat protesta dirazako. Torun pentsatu dugu, bai baikidek eta bai taldeko teknikok, eta ningo dula grabaketa, 15 minutu zatak horregala estudiotik kalera eta parte hartuko dula protesta horretan, eta gero itxuliko garela. Programak kerrautua denez gero editatu ingo dugu, eta zuek ez duzu 15 minutuko atxedena eukiko gurekin, baina telebistan esaten bezala zuzenekoan bere alagatoz. Ongi etorri berriro ere, bukatu da, Bilabuebeko estudiotatik kanpo kalean indugune konzentrazio, atzoko gertakizunen gatik protestatzeatik, eta itxuri egitezen berriro main gurura, eta gure errealitatera. Zertan aldatu edo, zertan indartu lezake atzo gertatutakoak Katalunia barriko egoera, eta gero alderdi independista edo aukera independistaen arteko harremanetan biharko deituta dago geldialdi bat edo greba bat haiek paro deitu diote. Nola ikustu zu, uste zu arrakastatxo izango dela? Edo? Greba orokorra deitu dute. Nik uste dut baietz arrakastatxoa izango dela, espero dut masibo izatea, eta nik uste dut jendeak antolatzen ikasi duela, orduan naiz eta oso azkar izan, nik uste dut biharkoa aterako dela. Ez dakit dena da urrengoa, zer gertatuko den. Legea ikusten baldin badugu eta emaitzak ikusten baldin baditugu, gertalitekeena da parlamentua republika aldarrikatzea. Orduan nik ez dakit oso epe txikie da, nik ez dakit beste partiduek mugitzeko denbora daukaten, hemengo gobernuak nik ez dut uste beste irtenbiderik daukanik. Zu Martin, nagusi zu biharko greba? Atakusak gainean, bueno, komisiones UGT eta gero ematen du, ematen du enpresa txiki tartainek ere batengo... Eta gobernua pentsatzeko da gaur batengo dula eta dituko dula parte hartzera. Nik uste gainean, mapur bat nazioartetik doden medio guztiak aborrexatuta, Kataluniak behar du nola baita ere, eskubide zibilen inguruko defentsak eta aldi potente bat egitea, ez da aurreko astean, atzoko jakin gabe aurreko astean apur bat ere ekonomia sailen eta gertatu zenagatik ere aurreko astean zen nola betere mobilizazio bat, herri mobilizazio bat, eta zentzu hortan ikuste dut bihar aukera hona dala munduaren aurre nola betere greba hori egiteko, ez. Nik uste atzoko gunak badauzkela ondorio, izango ditu ondorio politiko izugarriak. Azken fien atzo, goberatu ezagun, Puigdemont eta bere gobernuak esaten zutela atzo zala baiezko dezozkoaren eguna. Eta horrek ondurek zuzkela, ez ezkoak irabazten baldin bazuen, prozeso bukatu zen, eta hauteskunde autonomikoak ditzen ziren. Emaitza baiezko baldin bazen, independentzia deklaratua ez etorren, eta sei hilabetetan konstituzio bat egiten zuen Kataluniak. Baiezko irabazi zuen, parte hartzea uneko 56koa, 3.000 persona juntziren bozkatzea, indartuta dago zer, Puigdemont eta gobernua. Eta zentzu hortan, nik ez dut uste geratuko direnik, martxan jarriko dute, konpromesua garbia da, herriaren bultzada garbia dukate, indartuta eta behartuta gainera, ze atzoko istiluen ondoren, atzoko erasoen ondoren, hori igual hori esatea, istilurik etzen izan, entzen ezen eraso. Atzoko erasoen ondoren, oso zaila da esatea inork aritze, bueno, hau, ba, igual esatu beharko nuke, eta replantatu, eta igual egon liteke negoziazio bide bat, pixkat jetxitako gure aspirazioak, eta atzeratuta egutegian, pixkat olako referendum. Bai, zaila da, baina nik uste, arriskutsua ere bai, aldi berean, hau da, tentu handiz, Kataluniako gobernuak eman behar izango ditu rengo gunetan, emango dituen pausoak. Prozesua, soberanista, oroar, nik uste gertaera konkretu eta ukigarriez bestera, asko jokatu izan da terreno simbolikoan, ez? Eta tira, azken batean alde biak aritu izan dira pixka bat, besteak noiz utxe egingo eta horrela ba, aurrera egiteko, ez da? Eta azken egunetan, eta atzo bereziki, ba, Kataluniako gobernuak irabazi zuen kapital simboliko hori, lehen aipatu dugu. Prozesuarekin epel eta bat ere interesatuta ez egoen jendea joan zen bozkatzera, mobilizatu zen, oso modu sutsuan gainera, jende hori guztia berez, ez da etorri bat Kataluniako gobernuarekin, bide horriarekin, zan dut, orain arte. Beraz, atzo irabazitako kapital simboliko hori, ez bakarri simbolikoa, baina
oso tentuz gestionatu behar izango du Kataluniako gobernuak datozen egunetan. Eta atzo adibidez, ba, etxean, telebistan, biolentziaren irudiak ikusten ari ginen bitartean, eta komentatzen, eta unkituta, eta benetan, ba, gauza larri bat, eta bizi izan genuen sentsazioarekin, irudi horiek ikusten ari ginen bitartean, ondoan, Puigdemont atera zen, dagoeneko esanez, ba, asteazkenean, edo ez da git, zehatzea egunetan, parlamentura eramango duela Kataluniako independentziaren ba, proposamena, ez da? Bertan, ez da gizarrera bakitzeko. Beraz, berak etzuen ahoskatu, ez? Independentziaren, bai, berak etzuen, bueno, legeak esaten duela, eskatuko dira parlamentuari. Zuten nahita intzula hori denak ulertu genioen oso ondo, baina... Itza etzun ezan. Baina legeak hori dioz. Bai, ala dio, bai, bai. Berak etzuen otu politikoetan zen azkenen, eta agian egin zuen nahita esan ez, zuek suspenditu duzuen lege hartuta, nino parlamentura eta egin gudut, esan edut, ja, ostura, totala, azkenean behak irudikatzen da ostura total hori ez. Eta ostura totala atzo politikoa eta batez ere nik uste dut, zuk esaten zen, una, atzera bolterik ez dauke, batez ere herriak ez liokelako onartuko atzera bolta hori. Eta are gutxego rendik, atzoko horren, mundu. Lehen agutik, lehen goan, esaten nuen, aurrako estiraren ez, agenteak ez du atzera ingo, maier, atia, ja, ez zinezkoan. Hoi, ja, nik uste dut, nik ezak ez pentsa molde induen, bueno, Rajoyk, estrategia politikoak denak izan daitezke baliogarria momenturen baten, eta beak agian pentsatzen zuen ekidin altzuela referenduma. Baina nik uste dut, prozesu guztan zehar askotan ikusi dugu. Katalunia di joezkio, Katalunia bildu egiten da eta kontrako ondoria lortzen da ez. Eta atzo besta di bat izan zen. Eta hor du norein, ez dut ikusten, hemendik egon daitekenik ez tentaziorik ez da borondaterik ere Espainiari entzuteko edo Espainiatik etorri daiteken ofrezimenduari entzuteko. Junts pel Sí eta CUP aliantza bat jorratuta daukate eta kostatu da jorratzea eta sendu egitea. Herriak bat egin du horrekin, eragistuzelak bat egin dute, eta gaur egun hemen dagoen konsensu eta bultza izugarria da. Beraz... Falten ostiralen gotuko zari bilinginela komentatzen, Junts pel Sí ez zen berrituko, ez zen berriro ingo, eta gainera nahiko Niko zabalduta dago eta esan daukate gainera ez dutela aukera hori berrituko ez, ez dutela beste behin, ez dira beste behin ekarrekin presentatuko. Eta esaten genuen, ez zitezkela egoera berezi batzutan gerta zitekela ez. Atzokoa izan liteke egoera berezi bat... Bai, baina pentsatu ezagun, urrengo hauteskundeak izan behar dela legebiltzarkide konstituzugile bat eratzekoak. Hau da, behin independentzia deklaratuta egongo da eta urrengo legebiltzarra hemen gaudenak bozkatuko dugu pentsatuz ze alderdi nahi dugun edo ze persona nahi dugun ganbara hortan konstituzioa egiteko. Beraz, hor bai ikusten dut zaia nolabeteko aliantza politikoak, porque hor azken finean beste kriterio batzuekin bozkatuko dugu, ez? Baina aliantza politiko elektoral horietaz gain ikuste dut atzo bai intzantzala batura, ez simbolikoa, baina herri honen batura oso potente bat. Zurako zezu? Eta beste aldetik, nik pentsatzen dut, gauza berri bat izan dela, hemengo gobernuak, hori azken hilabeteotan, ez dutela gezurrik esan. Esan duten guztia, bete indutela, eta hori, kriston nobetatea izan da, kriston berria, hori inoiz ez da gertatzen. Orduan ikusten dut orain, oso zaila dekola gobernuak atzera bueltatzeko. Beste gauza da, ze gertatuko den, Espainiak zer egingo duen, atxilotu, PSOE, bueno, PSC eta Ciutadans eta Pekin gobernu provisional bat osatu, orduan kao, nik uste dut, nik ez dut beste irtenbide ikusten hori baino, lehen pauso bezala, gero, ze gertatuko den eta zer izango den erantzuna ja, galdu egiten naz. Nik uste dut ere, Espainiako gobernuak zerbait pentsatu behar dula. Ukazinoaren estrategiak ez dio emaitza ona emon. Orduan, atzeko irudien artean bado bat, sozialistak aipatuta, ospitaleteko alkatean Marinek, ikusita zertan izen polizia, joan zen polizi buruaren gana eta esan zion, alde mendik, esan zion gazteaz, martxan zede este pueblo. Horrek markatu lezake baita ere PSC-ko, hau alderdiko bigarna da, PSC-ko, bueno, garibatuko PSC ez da hoia PSC-en, PSC-etik kanpo dago, eta benditzen dira horren PSC-etzirenak, PSOago direnak, zuzte ze atzoko alkate horren
sendotasun, uste, irudietako bat ere badela, ez? Aparte, represioaren irudia, bado irudi bat garrantzitsu bat, ez aion esaten, badoa beste irudi batzuk eroso politiak, mozoak esaten poliziei gelditzeko, baina kaso honetan, alkate bat, bere autoridade, udal autoridadekin joan zen, esatea, polizi buruari, joan zaitezte, mendik erderaz esan zen, martxen zen daki. Uste, horrek ere markatu lezake, pixkat, orain arte, oso geldo eta oso balkoitik jokaldi ikusten ari den PSZ-ren? PSZ eta PSOE-na. Eta hemen badago orain arte itzien ez egun gai bat, ez? Hau da, honek zondorio duzke Espainian. Ez bakari Katalunian eta Espainia, Katalunian egiteko baizik eta Espainian. Ze postu hartu behar duzuek emendik aurrera? Ari bidez, ze postu hartu behar du EAJ-ak? Atzo zantzun Sánchez-ek, eta ez dakit hori, barkatu goten urrengo aliantzatan, la aliantza bali badau, ez dakit nuen nengo diran bi urte barru PDK-teko eta Eskerrako eta Parlamentari Madrid, nengo dien zirenengo, ez baina baleude, beharko ditu, izan zuen, arrerudun nausia, arduradun nausia da, Kataluniako gobernu izan Sánchez-ek. Uste zu hori Sánchez-ek garestiate dakeko aloko egunean botatzeak, edo deklaratzea bada, denborak pasako duen eta... Gainera jarri zituen baren, erantzun gezun berdinarekin, Rajoy eta Puigdemon, bere analizean. Hau da. Haundia, ez zantzun haundina. Bai, bai. Ez zantzun, intzun analizi bat, Rajoyen atristea balien bat zan, Sánchezena zan lekuzkan bokoa. Batez era somituta, litekena da, zuk ondo esaten zuen bezala, PDK-teko eta Eskerrako kidea, kongresa guztia. Hoi da, litekena gertatu ditekena, urrengo hile bat edo nahi bai. Beraz, gehiengoa, alternatiba gehiengoa egiteko aukera, desagertu egiten zizkio. Zein izan behar da, PSOE-ren rola papera, Espainiako Kongresuaren mendeka aurrera krisionekiko. Jakinda Podemosek, litekena dela, reforma konstituzionalaren gaia maginen jarri, edo bintzat beste Espainia bat egitearen debatea maginen jarriko dola. PSOE postura hortan zen behar da, Ciudadanos eta PP-rekin bat egin, ala, egunen baten alternatiba izan erabili badu, bere kide izan beharko dan horrekin hitz egin eta pixka eta debaturi zuzentzeko edo behin protagonismo bat egitzeko. Zue baduko zer pentsatu, gaur, baduko zer pentsatu. Eta PSZ-eko, zuk esatzen zuen PSZ-eko keinu hori, Etxebarruko presio izan bodu bai, Sánchez-en. Ea zein den, berak aurre ikusten duen zue Espainiarekiko ez. Eta zentzu hortan, errepikatzen dut, Espainia behar egin behar du balorazio bat, ea ze estatu tipo egine duten, eta Katalunia galtzeaz gain, hori oso zai ikusten dute ekiditea Katalunia jutea, tardatuko dute esilea bete, zortzi gatzi, baina ne ustez badoaz, Espainia zertan geratzen den. Eta reflexu hortan zuek baduk zer esan, eta zer esan garrantzitsua, egunen baten alternatiba zen egaldi badu. Ari zer nola galdetuko, Espainia, nola galdetu liteke? Nola galdetu liteke, bueno, oso galdera... Kantak jemezera ez Espainia nuestra. Oso galdera lodia da hori, ez dakit behin hemen zera argitzen zaitu bergaren ere, Baina bain, batzoko egunak, tira, harrera diferentea du publikoaren arabera, zen dut. Gauza bada hemen Katalunian jendeak nola hartu duen, beste bat oso diferentea, segurazki, Espainiako iritzi publikoak nola hartu duen, eta are nazioarteko iritzi publikoak, ezta. Atzoko azte ezagun aztu, goizeko zortzietatik, gaueko zortzietara, dena kalkulatuta zegoen, eta gertatu zena, agindu batzuen ondorioz gertatu zen, hau da, ez dago improvisaziorako, ez dago tarterik. Bueno, kaso, eta ginek, ez zuten persona baten bihotzekoa provokatu nahi, baina tira, goizeko zortzietatik, arratsaldeko zortzietara, dena neurtuta zegoen, beraz. Atzo, gertatu zen aurrean, kritikoki agertzen etzena, derrigorrean, legitimatzen ari zen, gertatutakoa. Eta hori da bidez, gertatu zena, Pedro Sánchez-ekin, arrats parte horretan egin zuen deklarazio horretan, ez da. Hau da, biolentziaren aurreko kondena epel horrek esan dezagun, jartzen zuen Pedro Sánchez eta ondorioz Partido Socialista biolentoen bandoan esan dezagun, ez? Pentsa dezagun horrek, harrera ez oso negatiboa izango dela Espainian, hau da, hori ere kalkulatua da, horre, estrategia politikoa da, beraz, sozialistak horrela gertzen badira atzo iritzi publikoaren aurrean, horrek nola baita zen nahi du, harrera positiboa izango duela uste dutela behintzat, ezta? Noski, horrek Kataluniako iritzi publikoarekin txokia egiten du, ez? Hemen sozialistak posizio asko zere komplejoa hoan daude, eta seguraski biolentoen alde hain argi jartzeak, ondorio negatiboagoak izan ditzake, ez? Partido Socialista eta Katalunian. Eta hortik, segurazki, alkatesa horren irudia eta beste hainbat.
Baina, gero izeta eretzen atera, bora, izetak esan zuen, referendumak etzekala bali hori orduan, etzela derrigorrezkoa horrako indarkeria erabiltza ez. Hor, zaila ikusten duzu, sozialistak biltzea beste gehiengo batera edo, bai behintzat, modu adostu batera, ez? Sozialistak bere garaian, erakitzeko eskuen alde bozkatu zuten Kataluniako parlamentuan, ehuneko 87 iotzen ordune bai ezko, mozio hortan, ikusten duzu, gertatukaren ondoren horrek behar ditzakela sozialistak posizio muitzea eta eszenario berri hontan exigenteago izatea Madridekin, edo kateatuta daude Espainiaren, Espainia jokatu berruten rolarekin, Espainian ez dago margenik eolako posizio batzuk definitzeko? Nik uste, lehen, aipatzen genitu narrazkiak, ez narrazki esanguratsu. Atzo ere bat egon zen, pixkat, Kataluniatik mugitu ezkeo pixkat begiak, Puerta del Solan gertatu zen atzo izugarri izan zen. Puerta del Sol egotean milaka persona butaren maldarrik atuz katalan, ez? Hau ez genuen ikusten amestu ere, guarin dela urte bete, ez da amestetan, ez? Esan nahi dut, Espainiari gauzak aldatu litezke eta aldatzen hasi dira, ez? Eta zentzu hortan, nik uste PSC-ek saiatuko dela PSOE-ren postura mugitzen zerbait eskaintzeko Kataluniari. Berai zerbait eskaintzeko, ez bakarrik Katalunia. PSC ez dago Kataluniatik kanpo, Kataluniaren parte da, eta beraiek ere eukin nahi dute zerbait eskaintzaren bat, alternatibaren bat. Beraien alternatiba PSC-ko mentalidea bezala, zein da, PP-ren sumisioa edo independentzia, ez daukat alternatibarik, eta baten batek eskaini behar di berai alternatibarik, hori, eta bere partidu izan behar da nagusi gizue. Beraz hor, nire ustez, zuen barrun, erain eta borruka da, zakasiko dira erain, zuen gandik beste planteamendu diren bat egon dadin herri honetarako. Baina, alderdi sozialistaren barruan, Espainiakoan egon diren lurraldetasunari buruz, naziotasunari buruz diren bi mugimendu azkenekoak, bai Gernikako deklarazioa eta bai Barcelonakoak, biak PSC-ek eraindako dira, ez? PSC-di emateko zer aurkeztua gero Katalunian, ez? Ez emateko aurkeztu liteken alternatibat, ez du ematen. Baina ustez, atzoko egunak dena aldatzen du. Atzoko parte hartzeak eta atzoko Espainiaren partetik erantzunak dena aldatzen du. Eta postura behartzen du nola bete denak independentistak ezik denak berkolokatzea. PP berak ere pentsatu beharko luke zer egiten duen hemendik aurrera. Lehen aipatzen zen bezala, bere bidea izan behar baldin badu errepresioa, atxilotuko ditu legebiltzarkideak, Puigdemont, sailburuak, denak eramango ditu, baina horrek ez du geratuko hemengo prozesua. Eta hemengo aldarrikapena, eta hemendik egingo den nazioarteko lan hori ez du geratuko. Beraz, temati baldin badira bide hortan, PP pentsatu beharko dure, ze nola konpundu dezakeen gai hau ez. Eta beraz, nire ustez, EJ berak bai, ze sostengo ematen dio duez, PP-ri Madrilen edo Euskal Herrien ze sostengo jasotzen du, zer egin duen ikusita denak berkolokatu beharko dira, Espainiako eskenatoki politikoan. Zuma ikusten zuen? Transizio, justet, Martinen itxei dariela, bigarren transizio bat, hirugarren transizio bat Espainian torri beharko lukela. Zuzen zaude, baina etorriko dela, ez bakarrik torri beharko lukela. Nik uste dut bai ez bestela, Espainiaren patua oso triste da. Eta Espainian egon nahi duten entzako ere, egin beharriko reflexioa da, inbestu urte eta gero. Ne ustez Katalunia agaitan geratu die, horien arteko eskemaz du balio. Beraz, egin dezagun berri bat. Nik uste dut, hori ez dela lehenengo aldiz, Espainiako gobernua errealitatea uko egiten duela. Hori gertatu zen, gertatu da, askotan gertatu zen, prestigio gogoratzen duzu, los hilitos de plastilina. Baina ez bakarrik PP-koek, gogoratu PSOE-ek ere, krisialdia, krisi ekonomikoa etorri zenean ere, ukatu egin zuen. Nik uste dut, estrategia hori askotan egiten dutela, eta orduan bi gauza gerta daiteke, eta bata da, errealitatea gainetik pasatzea. Hori inoiz gertatu egin da, nik espero dut hortan ere hori gertatzea. Osea, errealitatea ja gainetik pasatu, eta ez dakit beste agertoki batera joan. Nik uste dut hori dana PSOE-ek, PSC-ek eta PP-ek apur bet berandu egin dutela. Ja ez dute proposamenik eta hemen gauzako soazkati joazte. Orduan, zer gertatuko den, nik ez dakit inoiz gainera oso inoiz eta zelatzen gertatuko denik, baina pentsatzen dut hori, osea, daukaten bakarra errepresioa da, errepresioa dela. Orduan, ze nolako errepresioa egingo dute ikusi egin dugu. Osea, atzokoa kristona izan zen, baina etzun emaitza lortu. Orduan, claro, horrelakorik ezin du berriro egin, ridikulo bat izan da, alde batetik
kriston humilazioa, hainbeste dirua, hainbeste baliogarriak eta azkenean paperetak eta ontzia maiganean izatea ridikula izan da. Orduan, nik egia izan da ez dut irtenbidea ikusten, baina badijoaztela argi eta garbi ikusten dut. Espainian zer egingo duten, ba, Martinek bialdiz aipatu du EJ-ren kasua, sumatzen dut gogoa dukala itzein dezagun ez, baina bidezkoa da. Azkenen maian dagoen elementu da. Bidezkoa da, zen gaiak plazaratzeko formula zen, bidezkoa da. Aritzonek uste duzu, zer egin aukilezak enonek, prozesuari buruz askotan esan dut, hori zer egin aukanek Euskal Herrin, egun hauetakoak bereziki, bai EJ-ak Martinek ipatzen zuen plan hortan ez, EJ-ak peperekin daukan harreman hori zaildu iten zaio eta itxusitu iten zaio, asko, eta gero baita bestela ere Euskal Herrian olitezken etorkizunan sortu olitezken asmoak edo ekin bideak Kataluniakoen atzetik edo parean edo ondoan edo. Bai, egia esan, eta sorte bada, Euskal Herriak kanpo egotea egun hauetan, ze, eta ez bertatik bertara han gertatzen diren korronteak eta bertatik bertara ezagutzea. Ze azken batean, ba ez dakit ze gerta daitekeen han Euskal Herriaren kasuan, zan nahi dut, Espainia mailean adibidez nik zalantza dauzkat, atzoko gertaerek nolabait erosionatu ote dezaketen Espainiako gobernuaren irudia eta indarra, ez? Hor nik zalantza dauzkat Espainia mailean. Noski Euskal Herri mailean hori zerbait zertxoa diferentea izan behar dut derrigorrean, ze Euskal Herria beste egiturak eta politiko dauka, beste kolore politiko batzu ditu, eta batzuk oso identifikatuta daude Katalunian egun hauetan gertatzen ari denarekin. Beraz, hor derrigorrean beste presio sozial bat eta egon behar da Eusko Jaurlaritzarekiko. Horrek eramango dute duen EAJ-a nolabait birplanteatzera Madrileko gobernuarekin dauzkan akordioak ni ez naiz oso baikorra zentzu horretan. Esan nahi dute, ikusiko dugu zer gertatzen den datozen ordu egunetan, baina baliteke uholdean ez izatea hain handia, nolabait pasatzea hemen baino askoz ere azkarrago noski, azken egunetan hemen bizi izan ditugunak, eta beste munduko ezer ez gertatzea. Zenbartin, nolak usatzen? Nik azkenen aplikatzen dut arien betika, eta minizur naiz PDK eta Eskerrako autetxiak kongresu batziko dutela urrengo astei hartetan. Eta horrek arien betik aldatzen du. Eta urrute esio joan da, ez dira aurkeztuko urrengo tarra zira. Zalantzeri gabe. Zalantzeri gabe. Azkeneko legin txaldia. Zalantzeri gabe. Eta orduan EAJ ez da beharrezko izango. EAJ peperitat ez da beharrezko izango arien betika kontutan hartuta. Ez, komposizio aldatzen da esien. Komposizio aldatzen da. Eta jende gutxeago da. Eta beraz emendek aurrea. Hemen konbotoak banatzea dituzuk PSC eta PP. Eta orduan emendek aurrea. Horein beharrezko balin bada, baki guztaratik den, horrek kontuak horren bozka horiek behar dituelako. Horren ezean, beharrik ez balin badago, nik uste, PP-ren postura eta EJ-ren abeirara alatuko dela. Baina, estenari hortan itxi baino lehenago, esaten zu, legislatura honen barruan, utziko balute ez. Gutzako, emendek askoetan, ulertzeko zai izan da EJ-ren papera. Artur Mas nola persegitua eta zapaldu izan den ikusita, eta nolabait ere oztasun hori EJ-ren partetik askotan ez da ulergarri izan hemen. Baina azkenean politika da, eta zentzu hortan politika interesak eta bakoitzak aldituen aukerak aprobetxatzen ditu onurak lortzeko, ez da zen pixkat logika hortan azkenean ulertzen zen. Baina nik uste presioak ere ongo dira, EJ-ren barruan presioak ere ongo dira. Euskal Herriak ere ondorio nagusi batean goda Euskal Herriak ikusita katalana zeiten nahi dien batek baino gehiago pentsatuko Euskal Herrian guk zerratik, ez? Hauek egitar daukat ezaztu urtetan ez eretzetik egitar daude eta guk zertan egia, ez? Beti ondokoa da erruduna, beti ondokoa dauko erruak, beti ondokoa dauko eratzeko izuna. Honek agian provokatu itzazke beretako aldaketak psikologikoak Euskal Herrian nolabait ere beste perspektiba politiko batzuk irekitzeko. Da.
Hala ere, nik uste dut Espainiaren harremana Kataluniarekin eta Euskadirekin azken 7 urteotan oso desberdina izan dela. Hemen Kataluniaren kontrako erasoaldiak etengabekoak izan dire, ekonomikoki. Hori da, baina galdera da. Espainia horren parte izan edo euskaldura? Hori da, galdera. Bai. Ikusi dugu kontra Espainia. Eta ez du balio ondoko ari iten duen eriaz, beraz ondo nago. Hori nahiko jarrera... Bai, baina din... Trista da gure parte. Baina... Ez dut uste merezte dugu nik guk jarrera hori. Bale, ez, nik uste dut gainera zuk esaten duzu barruko presioak izango direla, nik uste dut izan dituztela. Osa, udan egindako aldarrikapenak eta lehengo eguneko manifestaldia eiteko aldarrikapenak zeharo desberdinak dire. Osa, nik hori argi eta gainera jendea ezagutzen dugu eta badakigu PPNV eta horrelakoak meiena de urkullu eta satisfakzion, esan nahi dut, egon direla txantxak, egon direla presinoak, EAJ-jotan barruan aldatzeko. Zuk esaten duzun bezala, agian bakarrik azala izan direla, eta hemendik bi hilabetera gauzak desberdinak izango direla, baina... Independentzia zala ez diren askori, baita ere abertzalei entzuten diogu, eske ezin da prozesoa berdin eraman, Katalunia eta Euskal Herria oso ezberdina dira, oso gizarte ezberdina dira, gaur entzun dut, egun izen tertulian, eske guk, kontzortu nomeko aukagua izaukate, bueno, eta ahi daukate gu baino kilometro gehiago playa, ondartza, eta daukate gu baino guraldi hobea. Baina gero finian, ez dira, kustio korren desberdinak, ez? Quebecen eta Eskozian da, gurean da, Katalunia, ezkenean, erakitzen den, ez den erakitzen, eta zure etorkizunaz erakitzakizun modu estandar batez, edo ez. Zanet, gero, batzuk altuago izango dira, batzuk jokute txalaparta, eta beste dultzaina tipoen, baino. Irupenu kataskotan argudiatzen dela ez ezkotik, eh? Independentzia ez ezkotik argudiatzen da. Ezke oso, desbarina, bai, baino. Irupenu kat, oinarrean dagoena da, eskubide bat onartzen den, edo ezten onartzen, ez? Eta onartzen den bada modu estandar batez onartzen den, bere baldintzakin, bere negoziazioekin, eta ez ba onartzen, ba. Ikusi du Katalunian ze gertatu den. Zuek ez uste, argudio hori independentzia zaletasunetik estadio idiliko hortan balin bat zaudete, hori gainditu litekela modu batez edo askotan entzuten dut bat sektore politiko abertzale batzuetan, gaizke oso desberdina da eta... Nik uste dolakotan, Quebec, Eskozia, guk, Euskalduna, Katalanak, prozedimendok beti jo behar dute egon behar dira lotuta bakoitza dokerizateko modu berekin. Eta zorionez katalana duzkate goza batzuk onak eta beste batzuk txarrak. Bera ekin dute prozedimendu bat, prozesu bat berizateko moduari ondo gokitza zorioena. Esa dut hemen ez dago alderdi disiplina. Hemen alderdiak zer esaten duten ez dago garantzirik. Hemen gizartean mugitzen da eta alderdiak atzetik datoz. Euskaldunak beti itxerun behar dugu alderdiak zer esaten dugu ekiteko. Esa dut, izateko modu ezberdina duzkagu ez. Baina finean, kuestioa da, borondatea dute dagoen edo ez, hori da bakoa. Borondatea baldin badago modu baten edo beste herriek topatzen dute modua dinamikak pizteko. Baina Euskal Herrian egin behar dugun galdera da, azken finean, nahi dugun edo ez, borondatea dukagun edo ez, gehiengo batek borondatea duken edo ez hori egiteko. Balego, egongo den egunen topatuko dugu modu bat egiteko. Moratuko dugu gure irara prozesua, arabarrak ingo dute modu baten, naparrak beste modu baten, gipuzkoarrak eta bizketarrak elkarri mokoka ingo dugu, baina kuestioa da, finean, azkenen, borondata ote daukagun edo ez. Eta hori da, nire ustez, azkenen, guru guruari zintzutasuna ekin behar dugun galdera. Zuetorri berren zara, aritze Kataluniara, beraz urte gutxego damazkin zu hemen, horren desberdinak bagara. Moski, baina, uste duzu gero finean, gero de, bakoitza bere aldetik bere ibilbidein da gero azkenan topo iten duela punto berean. Hai. 2006an etorri nintzen, beraz, urte asko dira. Niretzat, niretzat behintzat, niretzat biografia personalean asko dira. Nik uste dut, Euskal Herrian, Kataluniako prozesuak harrapatu dituela pixkat jokoz kanpo. Euskaldunak jokoz kanpo inork ez zuen uste, orain dela 7 urte, ez hemen ere, noski Katalunia, baina Euskal Herrian are gutxiago, ez? Kataluniak halako prozesu bat aurrera eramango zuenik. Eta jende asko nik uste harrapatu dela hor hanka aldatuarekin, ez? Orain esatu dute, kontxo, katalanek hau egin badezakete, hau da, botoa eman badezakete, beren etorkizunaren gainean erabaki badezakete, guk zergatik ez, ez? Guazen gauza bera egitera. Baina uste dut bakarrik kopiatu nahi dela
botoa ematea. Hau da, kanpoan utzita, ba, zuk aipatu dituzun, diferentzia eta bestelako faktore horiek guztiak, ez? Martinek aipatu du bat oso importanteena, alderdiaren disiplina. Hau da, hemen gizarte zibil, antolatu, egituratu, indartsu bat dago, ez bakarrik alderdien ordenen esperoan ez dagoena, baizik eta alderdiak lekuz aldatzeko kapaz dena. Eta bar, esan dute, katalanen gandik diferentziatzen gaituzten hainbat elementu ez ditugu ikusten edo ez ditugu identifikatzen, eta ondorioz ez ditugu euskaldunok gurean txertatzen, ez beraz? Bakarrik nahi duguna da botoa ematea. Baka botoa ematea ez da erortzen zerutik. Esan dute ez da... Bueno, ez dakit historikoa, ba, ezkeneko horretago eta onztet ematen nahi dela Euskal Herrian segitzen dugu abertaldetasunaren barruan bi irizpidez, bat aizako ditzakena denak elkarrekin inbar dugu, eta orduan denok joan behar dugu abiadura berean, eta botzuk balin badu den mantxoago ba, itxo barko zaio, ez da izari geografikoki, baizik eta opzio politikotan, ez? Ba, EAJ guztu balin badu gara indik ez dela gara, ba, itxen bartzaio EAJari, eta orduan elkarrekin denok indugu. Eta azkeneko hile eta huetan eskontzuten ere, eta gara gaina publikoak izan dute, hori ELA eta LABen partetik dator gero, soberania sozialaren bidetik, eta oso garbi esan da, hau EAJarekin ezin da egin, EAJak ez duelako nahi, pixkat, laburtuta, denbora asko egin dugu EAJaren zai, eta ez dugu gehiago itxarengo. Aurreko esaten du, denok batera, eta denok batera egin da, ba, peloto jan bezala, ba, errojoaren kontrako, perrojo, errojupeko horietan, itxen partzaio batei denak iristeko helmugara, zuek uste duzu bi bide horien bi hori badaudela, posible diela, edo nire berokat bi bide horiek diela eta bat dibide bat dela indarrartzen da, soberania sozialaren bidea ELAk, LABek, Euskal Herria Bilduk ere bultzatzen duenez. Alegia, ezin da itxoin eta abiatu egin behar du. Nintzat oso desberdintasuna handia dago eta uste dut horrekin igual harremana daukana da, nientzat hemengo soberanitasuna edo nazionalismoa ez dakit nola zan, etorkizunara behiratzen dula. Orduan, independentzia ikusten duzunean ikusten dut, jendeak ikusten duela etorkizuna eraikitzeko aukera. Eta nientzat igual euskaldunon nazionalismoa edo ez dakit nahi desuna esan, oso nostalgikoa da. Orduan, nientzat hemen ere desberdintasun haundia dago jendea mugiarazteko. Osea, nik uste dut hemen jendea mugitzen da, independentzia eskatzen du, proiektua ikusten duelako eta proiektua lortzeko irtenbide hobea ikusten duelako. Orduan, han nientzat hori falta da. Momentu honetan nik uste dut, igual eztabaida da gehiago nahi dugun ez dugun nahi, eskubidea daukagun ez daukagun eskubidea, baina ez daukagu hain argi nora joan nahi dugun. Hemen alderantziz da, bagoa zara, hortarako independientea izan behar du? Ba, venga, egin ulertzen uste dut hortaz desberdintasun haundia daola, eta orduan gu gabiltza haundino ez da behiratzen ez dakit zer, eta hemen badijo azte. Zu, nire guztatzen, Martin, bijarrera horiek? Bai, nire guztetan, errealidea bat dela, eta Kataluniak agian bere ibilbidearekin bigarren jarrera hori piztu, suspertu eta pixkaten imatu dindu, ez hau da, abertzaletasun sozial hori edo zuk esan pezun bezala. Baina, finean, bik, lehenengo zein bigarren azkenean behar dute jendearen borondatea. Jendearen borondatea mugituko du EAJaren postura eta mugituko du EH Bildurena. Edo mugituko du LABena edo LABena, esan edo. Eta hortan, nik usteet, Katalunak zerbait erakusten baldin badu ere, hemen egin dela esfortzu asko arrazoiak mahai gainean jartzeko. Jendeari errealitatea ikustarazteko. Katalunak zeuken argazkia garbi erakusteko, ez? Hildo guztietan. Ze onura ekarriko du independentziak turismo aldetik, ekonomia aldetik, enpresa aldetik, kultura aldetik, kirol aldetik, zenbat txosten egin dira, zenbat aditu idatzi duten. Euskaldunak guztiure egiteke dugu. Zeren, azken fien, nire impresioa euskaldunak nolabet gaudela, lotan, nolabait ere maite minduta Espainiarekiko pentsatuz kontzertuak dena ematen digula eta konbenioak dena ematen digula. Eta nire ustez gu badukogu nolabait ere inberdugu esfortzu intelektuala handi bat, Euskal Herriarekin behar du nolabait ere errealitatea ikusteko eta alternatibak, egon ditzezkin alternatibak mahainan jartzeko. Eta horiekin konbentzitu behar dugu banan-banan jendea. Gero toriko da, edo soziala izan edo alderrek mugitzen dira lako, baina
jenda konbentzitu ezean zaila da benetan. Baina jendea konbentzitzeko hemen alegin jaundi egin da jendea eramateko gimnazio soberanista ditzen dudan. Izugarria eta... Hortaro ez? Eta hortan gabeko ariketa baten ondira ez aktibazio. Eta hori etorra daiteke behetik eta goitik. Etorra daiteke behetik unibertsitateak aktibatzen direlako eta txostenak egiten hasten direlako. Edo etorra daiteke erakundeak enkarratzen dutelako kontsela zezo eta sesio nazionala egin eta nahi dutelako aizu gemeiazu. Hogeita martxosten sei hilabetetan jakiteko nolagoa zen. Hori izan behar da goitik berako mugimendu eta egin alda, baina ze behar da, borondatea eta nahia, bestela gauzak egin aldira. Alitzi. Borondatea nahia eta segurazki beharrare bai puntu batean, ze ez ezagunaztu Kataluniako gizartea masiboki mobilizatzen eta hasi zenean gizarte kolpatu bat zela. Ez nahi dut, estatutuaren afera guztia ez dugu berriz hona ekarriko, baina hortik Kataluniako gizartean geratu zen sentsazio hori, ikusten dut aktibazio elementu oso importantea izan zela, eta hori adibidez Euskal Herrian, gaur egunean, ez dugu, esan nahi dut, gizarte kapa, zabal eta anitzak sentimendu hori barneratuta izatea, eta gero politikoki aktibatzen jakitea klabe batzuen bitez, ba, Euskal Herrian gaur egunean ez dago. Eta hori, Katalunian abia puntu oso importantea izan zen, gero noski epatzen duzuen gimnasia eta barrekoak, ez da? Baina hori da, esan dezagun, bestearen ondorio. Eta bai, esan dezagun, hemen Katalunian soberanismo ideia horretara gehitu izan badira, eskuin katalana eta bar, izan da, ba, gizartean zegoen, esan dezagun, ondo ez horren ondorioz, ez? Euskal Herriarekiko beste diferentzia bat importantea izan daiteke. Bukatzen joan behar dugu, jarri nahi dut mai gainean Europa. Azkeneko aste hauetako eta bereziki atzoko gertaerak, atzoko erasoek ze eragina izan dezakete Europaren parte hartzen. Azeleratu dezakete, ikusi du oraintxe gainean pasagarenean radaziote, ikusi dugu Europako Batasuneko, zaiz, ari zela eleduna Venezuelako atalmaten, da Katalunia ze itzeiten ari zela, zorezki atzokoak hartatuz baliz gaur etxen atarako, etxen etzun ikusiko bere gura burtu eta horitea. Uste zue, atzokoak aurreratu lezakela, azkartu lezakela Europaren interventzio bat, hasieran izango dena leuna eta gero inkertzen du joan ditekera? Nik ez dut uste Europak asko ingo duenik, baina nientzat importantea da gertatzen ari dena jakiteko ze gertatuko den horrelako estrategiarekin jarraitzen baldin badute. Zan nahi dut, nik uste dut orain horrela geldituko dela, baina agian, eta guk agian ez dakigu Merkelek Rajoyri zer esan zion atzo, baina agian horrela ekidituko dute ba, hemendik aurrera gerta daitekeena. Atxilotu, errepresio haunditu, orduan nik hori espero dut, ez dut adierazpen haundiak espero, baina behintzat hori etenaraztea, bai. Ni ez nago oso horrekin, nik uste dute Europak parte hartu duela eta da zuzenean. Esan ez dut, Europak arazko... Epe laburrean uste duzu? Zur, naiz. Ez agian maila publikoan, baina bai maila azpiko diplomaziaren bidez. Europak arazo bat izango du. Europako lurralde baten agian asto guztietan independentzia deklarazio bat dago. Etor bizi diren personak Europar Batasuneko kideak dira. Aspektu teknikoa hauak, nola ordainduko du Espainiak zorra Katalunia baldin badua. Horre konpondi, zorrak zein ordaindu behar du, katalanak, zen proportzioan... Katalanak esan zuten, esan zioten, baldin bazen irtera adostua bere parte ordaindu zutela. Bere proportzioa hartuko zutela. Bestela ez. Baina esan dut, hor, arazo konkretu asko daude, eta Europak, oie, ezin ditu nolabait, arazo horiek parte hartu gabe... Implikatu gabe, esan dut. Jarratu dezaten utzi. Hor, ne ustez, bai piztuko duen alabet ere, eraginen bat Rajoyren ganako eta Peperen ganako, edo Espainiko gobernarekiko esanez, hori konponduen behar da, bai edo bai. Bestela arazu hau, ez da nengo digu, ez bakarrik zuei, baitzik eta guzti doi. Zer gertatu liteke hemen sei hilabete barru, baldin badago, konstituzio berri bat onartzeko referendum bat, deitua, Europako Batasuneko lurralde batean. Benetan pentsatzen dugu Europak ez dugu lazer egingo horren aurrean, ala behar ez parte hartu beharko dute. Eta ez bakarrik hori, gogoratu ezagun, gaur egingo duen anuntzioan, Puigdemontek, irekitzen duen fase hortan, atetako bat zen nazioartean mugitzen hastea, bai ezko hiek lortu eta negozaketa horiek zabaltzeko. Beraz,
agian Bruselasek ez du nahi, baino atea joko diote eta... Eta atzokoak azkartu egiten du hori, behartu egiten du, are behartuago da Europa. Zalantzari gabe, zen ereko portada gaur izugarria da Rajoyentzako, nahiz eta medio amerikano izan izugarria da, esan ez. Lotsa ez esaten du ez? Ez zenen da... Shame esaten du. Shame ez dakit izan zenen. Zenena zen shame bai. Ah, bai, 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 ni induken buruan atzo jarri zuten inglesez, gertatu da referenduma. Gertatu da eta gaina zen arrazkia represioena, esan ez. Hau ez da, hau nezkero zure arazoa, eta beraz, nazioarteko komunitateak modu baten zeharka ziurren nik, baina parte hartuko du, ziurren ez. Aritz zure arrematean? Ni eszeptikoago naiz, zentzu horretan. Eta beste askotan, bai. Eta beste askotan, uski, bizitza jarrera bat da, zeptizismoan ere kasuan, baina ez, Europari dagokionez eta nazioarte dagokionez, eszeptiko naiz, ez bakarrik orain arteko ibilbideak horretara naramalako, esan dute, Europarre batasunaren jarrera orain artean, guztiok ezagutzen dugu zein izan den, hau afera internoa da, konpon dezatela haien artean, eta bar, atzokoak hori zenbat reinoa da dezaken, nik ez dakit, esan nahi dute Europa eta azken orduko adierazpenek ala erakusten digute, noski violentzia kondenatzera atera da, eta bar, ez? Baina, nik ezinbesteko ikusten dudana da, gauza bat, eta da nazioartaren mediazioa konflikto honetan. Hau da, lehen aipatu ditugun harreren kontuari segika, ez? Zan zagun, Kataluniako gobernuaren harrera, Kataluniako gizartean, masiboki edo nagusiki onartua da, gauza bera Espainian, Espainiako gobernuaren jarrerekiko. Beraz, nondik atera, ez? Gatazka honetan, nazioarteko mediaziotik baino ez dut uste atera daitekenik, eta hori nola gauzatu, ez dagoekin niri horrein esatea, baina segurazki hortik etorriko da. Onaino iritsi da, gaurko saioa, eskarrik asko Ana, eskarrik asko Berta, eskarrik asko Aritz, zuen argibideak eta emateatik, luzaz jokatuko du, eta luzaz jokatuko du, luzatuko da desente Kataluniako auzia, beraz, igual izango berriro beste maingura den elkarren oteko aukera, eskarrik asko Bilaueko taldeari, baitare Lara Madinabitea, gure realizazio hartu den adori, eta urrengo bat arte. Hunde izan? Ni eskarrik. Ni eskarrik.